Eguerdion eta agurterdi pilotazaleok Oarso aldetik Oiartzungo Madalen Soro pilotaleku margotu berri eta agitze berrean gara gaur. Hemen jokatuko baita A2 pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 25. jardunaldiari dagokion Aldaregia Ruiz de Larramendi Zabal eta Zabala partida. Amaikak ezkero hasi da hemen pilota aktibitatea, pilota festa. A2 pilotaren Zuinbilako pilota eskolako neska txikien partida batzuk izan dira. Amaiketatik duela minutu gutxi arte eta orain neska txikiak armaietan eseri dira, leku hartu dute eta neska txiki ez gain bertara bildu diren zaleak ere maila nagusiko partida honetaz gozatzeko aukera izango dute eta gauzak ondo. Partidak interesgarria dirudi, borrokagune biak arras ezberdinak dira, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala goialdean direlako eta are goragoko asmoekin gaurkoan irabazizkero. Eta Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz de Larramendik aldiz bestelako egin beharrak lituzkete. 3 partida falta zaizkie eta 3 behar bada ez, baina 3tik 2 irabaztea beharrezkoa lukete. Txapelketan aurrerako izan daitezen edo Iruñeko edo Miarritzeko finalerdietan, beraz hemen partida garrantzitsua izango da gaurkoan Oiartzunen bizi behar dugun hause. Eta partidaren garrantzia aipatuta, tentsioa eta urduritasunare sartzen dira tartean eta horiek hoben kudeatzen dituena izango da behar bada irabazteko aukera gehiagorekin izango dena. Horiei tamaina hartzea ez da bat ere erraza, ea zer moduz moldatzen diren langintza horretan gaurko partida nagusiko 4 pilotariak. Jera Iturriaga, eguerdion. Eguerdion, Unai. Ea tentsioa eta urduritasuna zeinek daramatzan ondoen? Bai, alaxe da ez. Bueno, bereziki nik esango nuke gaur hoxe Andrea eta Olatzentzat dela puntu garrantzitsue. Badaki ez, gutxi gora bera puntu pare bat beharko lituzkeala hortze ziltzeko sailkapenen. Eta bai, bereziki garrantzitsua beraientzat. Goiurik eta Iratik lasaixeo jokatzeko margentxo hori baduela esango ginuke. Baina bai, Andrea eta Olatzen kasun oso garrantzitsua izango litzake puntue. Eta 2 partida irabaztea agian elitzaiek asko izango eta 3 irabaztera ere derrigortuta egon litezke 4. postuan sartzeko. Bikote asko izango zaretelako aukera askorekin, baina hori noski asteburu honetan ez bada urrengoan eta beranduenez hemendik 2 astera argituko da ligaskari. 7 partida baino ez baitzaizkio geratzen, gaurko hau kenduta beste 6, beste 2 asteburu bete, Iruna jaialdiko 2 asteburu aurretik hemendik aurrera, Zegama, Eulate, Aretxabal eta Otxandio, Tafaia eta Azkoitia okerrez fan naiz hemendik aurrera bisitatuko ditugun herriak. Eta 7 partida horietan gauza asko erabakitzeko eta saltxe ugari sailkapenari dagokionean gera. Bai, alaxe da ez, nik uste berriz txapelketa guztin zehar komentatzen ibili gala, baina oso estu daola sailkapen hori. Eta lanak izanen diela ez, sailkatzeko eta aberaxak ere zer esana eukiko dula, orduan gaur hori puntue jokoan eta gero ikusi beharko da ez, tantioak ere zer esaten duen sailkapen horri behi da. 7 bikoterekin zenieten abenduaren 15ean Latasan txapelketa honi eta 7tik 1 geratu da jada aukerarik bat ere gabe sailkapenean 10 jokatu eta 1 ere irabazi gabe, Nargoa Etxekoloneak eta Mendiburuk osatzen duten horixe eta Nargoa eta Anez beste bikote guztiak aukeratxoren batekin badira eta sailkapenerako gauza asko erabakitzeko gaurtik hasi eta hemendik 2 astera bitarte eta noski hemendik aurrerako puntu bakoitzak, partida bakoitzak sailkapenean eragina izango du eta aldaketak eragingo ditu. Bai, ikusten da partidu bakoitza jokatu ondoren sailkapen horrek aldaketak bizitzen ditola eta bizi da txapelketa amaiera arte erabakiko ez dela ematen dut eta horrek aldi beren emozioa ez jendentzat eta kanpotik ikusteko polite. Eta aipatuta azkar goazen sailkapena zertan den errepasatzera. Sailkapen buru dira 9 partida jokatu eta 7 irabazita 31 puntuko aberaxarekin Zabaleta eta Zabala, bigarren Ruiz Infante eta Leire Galeano 10tik 6rekin eta 35 puntuko aberaxarekin. Hirugarren berriz 8tik 6 dituzten Maili Barrokal eta Naroa Agirre 34 puntuko
tanto kopuruarekin, laugarren Iturriaga eta Orbegozo, 10-etik 6rekin eta 26 puntuko aberasarekin, bosgarren berriz Arrieta eta Mugika, 8-tik 4rekin eta 15 puntuko aberasarekin, eta 6garren azken postuan sailkapenean aukeraren bat duten bikoteen artean Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi, 9-tik 3rekin eta -27ko aberasarekin, eta hartara dator noski gaurko partidan Andrearentzat eta Olatzentzat puntuak izango duen garrantzia eta azpimarra hori. Gaurkoan 22 egitea lortuko ez balute jada utxalak hausi eta irabaztera derrigortuta egongo liatekelako hemendik aurrerako 2 partidetan. Bai, beste 2 puntu atera beharko lituzke eta hala ere zailez, ikusita aberaxa orain negatiboa duen hortan, zaila izango litzake ere sailkatzen, ikuste kasi 3 puntu beharko lituzke alaba sailkapen hortarako bikin zaila izanen da aberaxa ikusita, ez? Orduan, bueno, irikita dago, gaurkoa beraientzat kasi labiziko partidua izanen da, eta ikusko du nola erantzuten du. Eta gaur ez dute jokatu beharrik, baina Arrietak eta Mugikak ere puntuak pilatu beharra izango dute datorren astean jokatuko dituzten partidetan, Zegaman eta Eulaten, hor ja 10 izango dituzte, eta hurrengoan ere jokatu beharko dute, batetik Azkoitian eta bestetik esango nuke Tafaian izango dutela jokatu beharra, eta beraz, eta hemen, bai datorren astean eta baita hemendik astebira ere, puntuak pilatu beharko dituzte Arrietak eta Mugikak ere. Bai, alaxe da, guain egie da, guk hor txapelketan 10 ja jokatuta ditula, beraiek guain 8 dituela jokatuta, hor 2 partidu gelditzen zaizkiola, 2 punture eskuratzeko aukera, eta bai, datorren aste burutik hasita lana handik eukiko ditu, gainontzekoak bezala, eta hoxe, oso iriki eta polite aldi bere. Eta bikote hauen egoera berean dira, 8 jokatu, baina puntu gehiagorekin Barrokal eta Agirre, baina Naroa Agirre Bartzelonan dabil ikasten, eta alde horretatik astebururo ez inona etorrita, eta horregatik beranduago jokatuko dituzte haiek falta dituzten 2 partidak. Bai, alaxe da ez, datorren astean eukiko ditue beraiek ere lan horiek, oain momentun sailkapen oso ongi daude, baina 2 partidu gutxi hori jokatuta, eta hemen eunetik eune aldatzen denez ikusiko da ez, zertan gelditzen den, batez ere nik uste erabaki horra izanen dela datorren asteburun dauden puntuik oso sanguratsuk izango diela. Gaur berez, Arri eta Mugika Etxekolonea Mendiburu partida zen jokatu beharrekoa hemen, baina hori Zegamara pasada eta Zegaman datorren ostiralean jokatuko da. Berez hemen Oiartzunen jokatu beharreko partida hura eta Zegamako hori hemen programatzea erabaki duzue. Batetik Andreak birusa izan zuelako eta bestetik Zegamako antolatzaileek eskatu zizuetelako pixka bat gibeleratzea, pixka bat atzeratzea, atzo erleen azoka izan baituten Goierriko herri politorretan. Bai, alaxe da, aldaketa pare bat egin beharra izan antolakuntzan, Andrean gaixotasun horrek eraginda, eta gero antolakuntzan Zegaman barkatu aldaketa eskatuta, baina hemen gaur partidu eharra, aurrekoan itzulin oso partidu nahi jokatu zuen 4 partiduk, 4 pilotarik barkatu eta partidu handi eskaini ziuten, eta ea gaurre alaxe den. Egutegietan eta karteletan beste partida bat iragarrita egonagatik ere, hau ez dadila eskasago izan eta gozatzeko bidea eman diezagutela partida honetako 4 protagonistek, Aldaregia eta Ruiz de Larramendi gorriz, Zabaleta eta Zabala urdinez, Leon Castilloa jaurti du, Gipuzkoako Pilota Federazioko Jose Mari Etxeberria epaile jaunak, esango nuke txapak kolore gorria agertu duela, eta beraz, Andre Aldaregiarentzat izango dela gaurko lehendabiziko pilotaka da, baina horren aurretik gaurko jaialdiari hasiera eman behar izan dioten pilotariekin eskatxikiekin atera dute, partida nagusi honetan ari behar duten Laurek argazkia, eta niri antza denez begiradak gutxi egin dit lehendabiziko sakea, Zabaletak atera beharko du eta ez Aldaregiak nik duela segundo gutxi batzuk esan dudan moduan. Azkar errepasatuko ditugu 4 pilotarien datuak eta xehetasunak. Andre Aldaregiak 30 urte ditu eta latasarra da. Beste nafar batekin ari da bikote osatzen, 21 urteko Olatz Ruiz de Larramendi eulatearrarekin eta urkarietako bat nafarra da, eta txapelketanetako pilotari gaztena 15 urteko Goiuri Zabal eta Leitzarra, zeina Irati Zabala, 22 urteko Irati Zabala Lizartzarrarekin ari den bikotea osatzen. Eta hauek esan eta gero
Gatozen partidan gertatuko dena bete-betean kontatzeko lizentzia hartzera hasi da. Oiartzungo Madalen Soroko neurketa, lehendabiziko tantoa jokoan, honen bestez zer gertatzen den eskuan kateatu egin zaio Pilota Zabalari eta goiko koltsoira joan zaio. Bat eta huts, Aldaregiarentzat eta Ruiz de Larramendirentzat lehendabiziko tantoa. Bai, alaxe da ez, nik uste hor arrotzea joan dela, askotan iten bezala iratik, baina goaingoan gehiagik kateatu zaiola eskun eta gora joan zaio. Aldaregiaren sakea jarri du, beste tanto bat abian gaurko bigarrena bere lehendabiziko sakea izan dena atzera oraingoan. Lauterditik eskuin ez Zabalak ez du eskuan behar bezala sartu Pilota edo behintzat ez du ark espero bezala gozatu eta hor jaisten saiatu da biterdi irutik, nabari urrun xamarretik Goiuri Zabaleta eta ark ere ez du eskuan Pilota behar bezala sartu. Eta zuzenean berantzko bide hartu du Pilotak. Bai, bueno, hoxe ez, nik uste jesten saiatu dela pixkoat, ez duela eskun sartu eta txapazpira ez. Bueno, azteko urdinen bi huts, ba, bueno, gorrik gustora hartu izan dituenak eta ikusko du mendik aurra gertatzen du. Lehengo igandean, gaur 8 behasainen ikusi genuen, Goiuri Zabaleta ere oso oldarkor eta sartzaile asistela normala den moduan, sartu zalea delako, baina eraginkortasun eta doitasun handiegirik ez zuen izan, bakarren bat ere joan zitzaiolako txapazpira azpazen txapara. Bai, alaxe da ez, bizkat deseroso ikusi ginen hor erasoan, eta, bueno, ez berak nahizun bezala jokaldi hoitan, baina, bueno, amaieran ere nik uste konfiantza pixkoat hartu zunen erakutsi zula ez, zehar eskutsua den hor aurren, eta berak bukatu zuen ez, gantxo eder batekin. Partidaren bigarren erdian piztu zen eta hortik aurrera etzen itzali, bada gaur nola molda daiteken. Sakera doan Zabaleta, Leitzar gaztea sake gaiztoa jarri du, eraman bostet erditik eskuinez Olatz Ruiz de Larramendik, Goiurik atzera eta Lauterditik Olatzek. Luze zafratu Lauterdi ingurura ezkerrez eraman Irati Zabalak, batet erditik atzera. Aldaregiak iruterditik luze jarri du Pilota Zabalak eta ezkerrez sartzera behartu dio Olatzi. Aldaregiak eraman, Zabaleta gatzera eta atzerak etorri behar izan du hor Pilota eramatera Olatz Ruiz de Larramendi, baina azkenean zangoekin trabatu eginda Olatz bera, Pilota begien bistatik galdu egin dune batean eta konturatu denerako gainera etorri zaio eta gorputzetik Pilota aldentzerik ez eta gauzak ala tantoa urdinentzat izan da. Bai, nik uste berak ustezuna baino geixo ibili dela ez, pixka gertu gelditu da Pilota hori eramateko eta atzerago jarri beharra zeon ez, eraman alizateko. Bina berdin markagailuan, Zabalera Goiurik, Andreak bildu eta berriz ere Goiurirentzat aukera, txokoan utzi du Pilota, Andreak erdira. Beste dejada bat, txokoan Goiurik, baina txapa behaz topatu zaio bidean jokaldi horri eta txaparen hotxa entzun dugunez ez da zenbatzeko moduko Pilotak da izan eta akatsak tantoa gorriz ari direnei eman die. Bai, alaxe da ez, bueno, hasiera honetan nahiko hotz igual ez, pixkoan lau Pilotarik sartu gabe igual Pilotaka da gehioko tanto bat beharko lukea pixkoat ez, sentsazioak hartzeko oso azkar joan di hasierako tantook eta pixkoat hotz ikusten di hasiera honetan lau Pilotarik. Honen arrazoia behar bada, tentsioa ere izango da, hemen gauza asko egon baitaiteke jokoan, batipat Aldaregiarentzat eta Ruiz de Larramendirentzat. Bai, esan du ez, hasieran beraientzat bereziki oso garrantzitsua den partidu dela, eta hori ere hanketan bereziki nabaritzen da ez. Ez die hankak nahi bezala mugitzen, pixkoa gortasun hori ere tentsio horrek eragiten dulako, eta posible da eragitea hasiera honetan. Zurrun dituzte hankak eta bereziki zurruntasun hori Aldaregiarengan eta Olatz Ruiz de Larramendirengan da nabarmenagoa. 3 partida falta dituztelako sailkapenean eta 3etatik 2 gutxienik irabazi beharko lituzketelako
laugarren postuan sartu nahiko balute, baina horrek alde txar bat ere badu, txamponek alde bidituzten moduan, eta alde txar hori tanto kopuru negatiboa da, eta horrek behar bada, bi ez ezik 3 ere irabaztera behartzen ditu, gorriak. Bai, alaxe da ez, azkenen aberaxa garrantzitsua izango da oso, eta badaki beraiek ere ez, puntuaren garrantzia. Dejada, ederra egin du. Zabalean Olatz Ruiz de Larramendik, eta ederra ez ezik doia ere izan da jokaldia, eta harrapatzerik ez dute izan ez goiurik ez iratik, eta tantoa laugarrena gorriek lortu dute. Bai, oso na ez, Olatzeko gainera hasieratik ez, asko mandio pilotari irati bera asko behartuz, eta gero aukera eukidunen pixkat joku aldatzeko dejada zoragarria Zabalen. Eta beste tanto bat jokoan, goiurik Zabalera. Herri aldetik bildu eta atzean pilota paratu Olatzek. Zabalak eraman eta gero bien tartera Arro. Nafarrak ezin behar bezala pilota eskuan sartu. Izartzarrak bien tartera Luzesko. Goiurik eta pilota hori kontroli gabe joan da zuzenean lurrera Olatzen eskutik, ez du norabide zuzenik hartu pilotak eta zuzenean bera egin du, gora egin beharrean. Bai, esten ikuste igual saiatu izan dela pixka bat, joko Olatzen ongi hasi delako hasiera hontan eta ez dula eskun ongi sartu eta ematen dion indarrakin oso bera joan zaiola. 3 eta 4 markagailuan eta Goiuri Zabaleta sakera. Pilotari eragin dio punpa. Eta sakea luze jarri du, ez da boikoa Goiurengan eman egiten dio pilotari eta abiadura txertatzen, baina hain sake luzeak ateratzen ez dut ikusinik bederen eta harrigarria gertatu zait, baina arazorik gabe jaso du. 6 terdira ateratako sake hori bat Ruiz de Larramendik eta orain aurrelari etute tantoaren ezama aldaregiak atzera ez baitute zer jakin nahi Goiuren gainean eta gero gaiztotu. Irati Zabalak Goiurik aukerako pilota izan dezake. Irekitzen saiatu da, baina sotamanoz moztu du pilotaren hegaldi aldaregiak eta gero berriz ere pilota gibelera. Zabaletak ezin sartu Goiurik eta Zabalak ez du pilota hori gozatu. Luze moztu aldaregiak, Goiurik eraman berriz ere moztu aldaregiak. Zabaletak txokoan, aldaregiak ireki, eraman Goiuri Zabaletak jaso. Aldaregiak pilota ura ere, Bipare eta Zabalak, Ruiz de Larramendik jaso, eta Zabaletak atzera, eta berriz ere, aurre aldetik atze aldera, korrika joan behar, Olatz Ruiz de Larramendik pilota jasotzeko, Ormabikoa gurpilarekin, Goiuri Zabaletak eta abiatu bada ere, hanka bizkorrek ezin izan dute, Andrearen hanka bizkorrek ezin izan dute, pilota hori eramateko deus egin, launa markagailuan, tanto bizia izan da, eta azkenean maisuki bukatu du tantoa. Goiuri Zabaletak, Bipareta, dotore batekin. Bai, alaxe da ez, tikitaka bizi-bizi nibili die horra aurrek alden, Goiurik oso ongi moitu do pilota eta gorrik defentsa bikaine erakutsi batez ere Andreako idun modun, eta tanto oso nahi ikusteko aukera izan du. Beste berdinketa bat markagailuan, bigarrena, bina ere izan baitira lehentxeago, eta sake hau ere gaizto. Eta oso luze Goiurik, ezkerrez eraman Ruiz de Larramendik, Zabalera atz muntxurrarekin jota Goiurik, iratik zabaldu, Goiurik txokoan dejada, eta Olatz abiatu egatik ere ez dio iristeko denborarik eman 5 eta 4 markagailuan, eta nik uste hor eskuin eskuari heldu diola Goiurik, aurrez atz muntxurrarekin jotako pilotaka da horrek emandako minagatik. Bai, igual, eskun ongi sartu gabeko golpen bat hartuta izanen da, baina guain ongi hasi da moitzen pilota ez, alde batea eta bestea dabile bikote gorrie eta justo hoi da ez, Goiurik jokue eta hor sartzen denen oso zaila da aurreitea ez. Luze jarri du pilota, zazpitik eraman Olatzek eta gainera erantzunarekin Goiuriri ez dio sartzeko aukerarik utzi. Orain ez du aurrekoan beste arrotu, baina honetan ere Leitzarrarentzat sartzeko abagunerik ez, Zabalera Olatzek, Zabaletik Zabalera jokaldia abiatu du. Goiurik oraingoan txokoan utzi du pilota, Andreak zabaldu,
Eta Zabaletik Zabalera beste dejada bat Goiurik, honako hau, kontrakantxara joan zaio ordea, Bosna markagailuan, eta tantoa gorrientzat. Bai, ikusko da, hasiera oso bizi izaten nahi da, batez ere Gorrik defentsa lanen alde batetik bestea dabiltze, fisikoki Bosna oso partidu gorra ikusko da nola erantzuten duen, baina bai, igual hori tartekare kontun hartu behar du atxedena badaudela, lau bikote bakoitzek eskatzeko aukera daukeala, eta garrantzitsua izango dela hori ongi dosifikatzea, ez? Hasiera oso bizie, defentsan gastu handikoa esango nukenik, eta tentsioa erantzten badiu gaina horrei, fisikoak zer esan eukiko. Partida gogorra doa, 10 minutu terdi pasatxo dira hasi denetik, baina hemen nik uste nekea ere agertuko dela luzera gabe eta behar bada etenaldiak kudeatzeak ere, etenaldiak behar bezala kudeatzen jakiteak ere izango duela importantzia, garrantzia, 6 eta 5 urdinek lortu dute tanto Andreari zabaltzen hasi den pilota hori txapara joan zaiolako eta lehendabiziko aldiz pilota aldatzea erabaki dute Goiurik eta Iratik. Bai, pilota bizitxegoa nik uste dabilkiela, esaketik mineekin nahi delako, zuzenen ez badare gero aurren gelditzen zaiolako pilota, eta horrekin gustora aurkitzen dago Goiuri bereziki. Ez du eskuan pilota behar bezala sartu Irati Zabalak, Olatzek atzera, espero baino laburrago geratu zaio eta bien tartera gozatu ezin da. Lizartzarrak, bien tartera arro eta indarrean Olatzek eta horrengoan atzera. Goiuri sarda dineskatu dio Iratik. Pilota jaitsi. Olatzek makurtuta altxa. Eta gero esku gorpoarekin atzeratu. Irati Zabalak. Kexu da Lizartzarra. Ikus diezaiok egunez. Ezpaita pilota asko eskuan sartzen ari. Luze jarri du Olatzek. Seiterditik oso zaila jaso du. Iratik Andreak zabaldu. Ormabikoa urrundik saiatu da egiten Zabaleta, baina ez du jokaldiarekin asmatu seina markagailuan eta beste berdinketa bat. Bai, aurreko partidun antza hartzen nahi da, ez? Olatzek ikaragarri eman zion, atzealdetik Iratik sendotasun handi erakutsizun pilota guztik eramanez, guain hemen seiterritik eramanduna oso zai ezen bezala, eta Goiuri momentuz xat artekatzen ez, asmatuz, eta gero beste txegite batzuk pilatzen, eta seina markagailu eta momentuz berdinduta partidu. Eta akaso Iratirengan aipagarria ez dela partida hasieran pilota asko eskuan sartzen ari, batzuk kontroli gabe joaten ari zaizkio dezente arrotuta eta beste batzuk berriz eskuborkoarekin edo atzmuturrarekin jota doido iritsi dira, txapa gainera. Bai, igual eskun gozatzen ez edo gehiagin ematen ez, baina oso garrantzitsu edel egiten duen lana, ez? Azkenen Olatzek hemen seiterdine eukitzen do Irati, baina Iratik denak eramaten ditu, ez? Eta horrek ero azkenen aurrelariri sendotasun horrek asko ematen dio. Duela 2 aste, nabarmendu zuen hori Zabalak segurako baratze pilotalekuan eta gaurreren ikuste beharra etorriko balitz agertuko duela, ondo baldin bada behintzat defentsa sendo eta pitzatzeko zailura Irati Zabalak, beste tanto bat jokoan, seinako berdinketa hautsi behar duena. Aldaregiak bien tartera luze, Goiuri urrutitik sardadin, oraingoan aukerakoa izan lezake Leitzarrak atzera, bolea zeraman 3 eta 4 denetik Olatzek berriz ere atzera. Zabaletak, bost eterditik jaso Ruiz de Larramendik eta Zabalak atzeratu. Olatzek nahita jaitsi, Zabaletak atzera. Olatzek ere bai, ez. Goiuriren airea ekiditeko beste, Zabaletik dejada. Egin du Goiurik berak, oraingoan atzera Iratik eta hori ez da barruan izango. 7 eta 6 honetan ere ematera joan da Irati. Eta ez dakit nik ez ote zaion eskuan pilota hori kateatu. Eta ez du nahi bezala gozatu eta kanpora joan zaio azkenean pilota. Bai, alaxe da ez, azkenen hor, nik uste aukera hona zela ez luze jarri beharren pixka Zabalera botatzea, Olatzentzat oso zaila izango zen eramateko barrun izan balitz, nik uste ongi botatako jokalde izan dela eta oso gutxigatik joan zaiola hor Zabalen kanpora. Ordu laurden besterik ez da pasa partida hasi denetik, baina gogorra doa oso
intentsitate handiko neurketari gara ikusten eta partida etete erabaki dute Zabaletak eta Zabalak. Aurkariak gainera etorri eta Ormeizti gozakurraren egin da aurretik jarri zaizkielako. Bai, oso gorra hasiera hau esango nukenik, ez? Asko eman bartzaio pilotari tantoa lortzeko, alde baten erasoan ikusten ditu, beste alde baten defentsan oso ongi ikusten da bereziki Andrea, eta bueno, horrek asko gortu dugu arte partidue, eta ea hemendik aurrea zer ikusten dauk. Eta etenaldia eskatu badute ere, ez dira atxeden setean denbora luzez izan ere segidan joan baitira, segituan joan baitira 6 terdi ingurura pilota bat hartu eta arekin jolasean ibiltzera ez baitute oztu nahiko. Ez azkenen, partidun sartuta daude, arnasa pixkat hartuta berriz zulidie kantxara, eta berriz bete-beteko partidua ikusteko prest. Bien tartera luze Goiurik, ezkerrez eraman, pirika-pirika. Olatzek bere burua lurrera bota eta jaso ura ere. Andreak eta horrengoan atzera Goiurik eta badu zama pilotak. Atzeratu nahi Olatzek, gantxo ona Goiurik eraman Andreak. Zabal aldera berriz ere luze Zabaletak, sotamanoz eraman Olatzek, atzera. Berriz ere ezkerrera. Goiurik eta gero pilota luze atzean jarri. 5 erdingurura Olatzek eta biziki gaiztotu zaio Zabalari eta ekartzerik ez, 8 eta 6 markagailuan. Bai, baina bereziki berriz aipatuko nuke Andreak defentsan indun lana, ez? Azkenen horrek eman dio gero Gorriri aukeratxoa Olatzen pilotaka da horrekin, ez? Baina hasieran hor Zabalen Andreak antxo hori nola eraman duen, aipagarri da, eta horrek behartzen ditu aurkarik, erasoan zabiltzenen gauzak oso ongi egitea, ez? Azkenen ez balio bakarrik dejada bat bota, gantxo bat bota, findu inbardi jokaldiek bestela Andreak denak eramaten ditolako, eta hasierantan hoiz ikusten egala esango nuke. Ondo baldin bada behintzat Andrea badakigu defentsa sendoko pilotaria dela eta aurkarietan irati da. Defentsa handiaren zama berekin daraman pilotaria eta oraingoan ere defentsa ez da bakarrik pilotan izan beharreko ezaugarri bat, erasorako abildadea ere behar da eta oraingoan zuloa ikusi duenean biparetarekin ederki aprobetxatu du Andre Aldaregia Latasarrak berak. Zoragarri, ez? Bai Olatzeko moztu duen pilota eta Goiurik meritu handiz altxatu duna, oso zai ezen altxatzeko, ikaragarri ongi moztu du lako Olatzek, eta gero Andreak ikusita hor Zabalen utxunea zeola biparetaz tanto bikaine. Egindako lehendabiziko tantoa izan da hori Andrearentzat, sakea gaizto jarri du eta pilota gada bakarrarekin erabaki da. Gorrientzako 10. tantoa izan den azken hau, 10-6, sake hau ere oso gaizto jarri du Andreak berak. Bai, askotan aipatzen du, ez? Andrea igual ez dula sakatzaien arten jartzen, indarra askorik gabe sakatzen dulako, asko bombeatzen du pilota, baina bai badaki ezkerparetan oso ongi sartzen, ez? Eta azkenen igualeko balioa dauke hori jartzen duzunen, ezkerparetan itxatxita joaten delako. Alere saketan progresio ikusi zaio txapelketan guztian zehar eta tasun hori asko betu du txapelketa hasi zenetik orain arte. Bai, entrenamentutan eta lanketa alor guztitan egiten da, sakeke badaki bere garrantzia dula eta batez ere aminten delako lehen sake horrekin eta garrantzitsua da eta ikusten da, ez, Andreak horraz matzen du. Eta oraingoan idatiri pasazaio Andreari, pilota eskuan kateatu eta azkenean ez da zenbatzeko modukoa izan Andreak jo duen pilotaka da, 7 eta 10 eta zuzenean saskira joan dira Zabaleta eta Zabala. Bai, beste pilotakin Gorrik gustora daudela ikusten da, takadatxoare ikia lortu duelako, eta guain saketik berriz Goiuri miniten saiatuko da, edo sake bueltan beraien pelota aterata. Pilota bizia izango dauxe, hain segura aurretik urdinek erabili eta plazaratu dutena, este tanto bat jokoan, Andrea Gatzera. Lauterditik ezkerrez eta makurtuta ekarri, irati Zabalak, kantxaren erdira indarrean, Goiuri bere tokitik ateraraztera Olatzek, Goiuri bildu, eta geizto jarri, eta gero Olatzek eraman, bizi moztu Zabaletak, Aldaregiak jaso, gantxoa kantxaren erdingurura Zabaletak, eta gero biltzearekin bakarrik ez da konformatu Andrea, eta gaizto eta eramateko
zail jarri dio Goiuriri, eta Goiurik ez du bueltan ekarri pilota hori. Nik uste hor dudatu indula Goiurik berak ez, berriz airez joateko pilota hortara, eta aukera hona zuen ikuste, baina gero atzea indo pausu eta atzera indun hortan, Andreak ongi sartu donez ezkerparetan, tanto indiola. 11 eta 7 markagailuan iritsi dira Lanardietara Aldaregia eta Ruizen Larramendi, eta beste tanto bat jarri du abian Aldaregiaren sakeak. Olatzek atzera, Zabala, luze jarri du Aldaregiak aukerarik izan ez ezan sartzeko. Luze jarri du Olatzek ere, eta horrengoan eman egin behar dio Eulatearrak. Pilota zafaratuta bosteter dira. Bidali du, Zabalak ekarri, bien tartera aldik eta luzen ibili du pilota Aldaregiak eta gero Ruizen Larramendik atzera. Zabalak jaso eta pilotari altuera eman, Olatzek berriz ere, takateko galanta pilotari, seiter ditik. Zabalak eraman, azer nolako defentsa erakusten ari den Elizarzarra, bien tartera Aldaregiak, Zabaletak jaitsi, Ruizen Larramendik eraman eta Zabaletak atzera gero. Eta laurdenetik Olatzek luze, ez moldeaz Goiuri ez sartzen saiatzeko beste. Bien tartera Goiurik eta gero hor dejada egiten saiatu da Ruizen Larramendi jokaldiak egitearekin tematuxe ikusten dugu Olatz, beste partida batzuetan ere antzeratxu ikusi dugu eta orain ere jokaldia egiten saiatu da. Txokoaren jiran zuloa eta aurkariei erasateko beste tarte bat zegoela ikusirik, baina Txapazpira joan zaio 8 eta 11 markagailuan. Bai, hor nik uste aldatu inaizula pixko bat ez, aurrekoak atzea botata ikusten dare hori aurrekoan bezala ez, iratik hor atzetik denak eramaten ditula, eta orduan pixko bat aldatzen saiatu da hor txokoan dejada botata, eta oingontan Txapazpira joan zaio. Bikote bakoitzak 4 pilota ditu saskian eta Zabaletak eta Zabalak orain arte ibili ez duten bat. Kantxaratzea erabaki dute, hau berria da esan baitie aurkariei, sakera datorren pilotariak, 8 eta 11. Markagailuak erakusten duen emaitza, hasi da beste tanto bat, Zabaldu. Goiurik, Andreak bien tartera, eta gero txokotik Zabalera. Jokaldi perfektua eta doidoia, Zabaletak 9 eta 11. Harrapatu ala bukatzen artista dela, erakutsi du beste behin ere Goiurik berak. Eta batez egoen indun jokaldi hori askotan ikusten zaio ez, oso jokaldi zaile da, gorputze beste aldera jarri eta gero hor osongi engainatzen dulako arerioa eta Zabalen tanto bikaine lortzen dulako, askotan ikusten zaiona, baino lortzen do bere helburu ez, batez ere hori, arerioak txokora itea aurreneko pausu hori eta Zabalen tanto bikaine. Erdira baina gaizto jarri duzakea Goiurik, Olatzek eraman eta gero Zabalak atzeratu, boste derritik Olatzek ekarri eta pilotari altuera eman da. Bere buruari denbora eman, ez du eskuan pilota behar bezala sartu Goiurik eta Olatzek atzeratu. Zabalak bostetik luze jarri eta Aldaregiari sartzeko eta erasorako aukerarik bat ere utzi ez. Berriz ere atzera Zabalak eta hor asko gaizto du zaio pilota. Baztertu gabaitzen Olatzi eta ez da bueltan izan pilota hori. Bai. Soro pilota lekubaren beltzean, Ortisaren beltzean. Aipatu du hasieran igual gozakaitz xamartzago zebilela irate, baina nik uste sartu dela partidun eta guain osongi jarri dut pilota ez. Bosterdi kuadro inguru hortan itxatxi ezkerparetara eta tanto ona oengoan iratin aldetik. Beste partida batzuetan ere berotan sartzea, partidan sartzea kosta egiten zaio, baina behin sartzen denetik, behin partidan pilotak da onak jotzen hasten denetik amaieran arte, normalean itzalaldirik ez du izaten eta tinko eusten dio bere jarrera horri. Bai, eta garrantzitsua da, azkenen segin berra daulako pelotan, borrokatu tanto bakoitze eta hori ongiten duen atzelarik, aurrelarik eskertzen da. Eta berriz ere lehengoaren antzera, kantxaren erdialdetik Zabalera jokaldia. Goiuri Zabaletak eta aurrekoan gertatu den legez hau ere harraposturik gabe, erantzunik gabe geratu da. 11 berdin markagailuan eta
etenaldia eskatzea erabaki dute gorriek, ez dut uste hau nekearen gatikoa bakarrik izango denik, gogorra doa eta intentsitate handikoa ari da izaten norgehiagoka, baina taktikotik ere izango du gauzak ondo etenaldi honek, gainera etorri zaizkielako Zabaleta eta Zabala, Aldaregiari eta Olatz Ruiz de Larramendiri. Bai, aurretik hor tartetxo hartuta ibili die, beraien pelotakin, eta bueno, oso takada ona lortuta eta ongi ikusten zen bikote gorria, baina guain Goiurik pilota aldatuta mine indo, 11 berdin du partidue, eta dena irekita momentu hontan. Eta ez dut uste, aurreko partidetan gertatu zaiena jazotzerik nahiko dutenik Olatzek eta Andreak, aurrekoetan aurretik ere izan dira, eta garaipena ez dute oso aparte izan, baina azkenean 22 egiterik ez, puntua euren ganatzerik ez, eta puntua behar dituztenez, gaurkoan 22 egitea beharrezkoa zaie. Bai, alaxe da ez, azkenen hori kudeatu beharko due, 11 berdin du partidue, oantxe partidu erdin bibikotek, eta hemendik aurrea zaikusten. Eta Goiurik inbabiztiko pilota, kantxaratzea erabaki du, txokoan utzi du pilota, eta Andreak ez du bueltatzerik izan, 12 eta 11. Berriz ere, jarri dira aurretik, Zabaleta eta Zabala, orain urrengo 5 eta 4ko emaitzan izan dira aurretik, eta ordutik ez dute abantaia aurre hartzerik izan, eta oraingoan aspalditxoko partez lortu dute berriz ere markagailuan aurretik jartzea. Bai, pelota aldatzen garrantzia esango nukenik ez, bikote gorri deseroso ikusten da pelotanekin, Andrei berai eskun ematen detzaiola ongi sartzen eta deseroso dabilela, eta bueno, hortik etorri dela pixkoa buelta ez. Aukerakoa Goiurirentzat, txokoan deja da, Andreak eraman eta sotamanoz aurkariei lanak ematera Zabalak, eta gero Zabalaldetik atzera Goiuri Zabaletak luze jarri du lauter ingurura Olatzek, eta horrengoan beste Zafaraldi galant bat emateko aukera, luze jarri du atzean, iratik pauso bi aurrera egin eta jaso, gantxo horrengoan Goiurik erritmo aldatzeko, eraman Andre Aldaregiak, kantxaren erdira jokaldia Goiurik, eskuinez eraman zelan edo alan, Ruiz de Larramendik atzera, Gurpilarekin eta abiadurarekin Zabaletak kitatu egin dio airea, eta jokaldirako tentazioa Ruiz de Larramendik Goiuri eta orain urdinen zegoen agintemakia gorriek daukate, txokoan Zabaletik Zabalera hobesan da dejada Andre Aldaregia, eta tantoa ezin hobeki bukatu du Latasarrak dejadaren bitartez aurrez egiten saiatu deneran. Horrengoan atera egin zaio jokaldi ahalegin hau, eta horrek saria eman die gorriei, eta jada 12 lortzea bideragarri izan zaie. Bai, gantxo zongi moitu dugu Goiurik tantontan pilota, baina Andrea berriz defontxan oso sendo, bi pilota zai eman, eta azkeneko ontan gaina txoko Zabalen hortxe utzita, irati hortzeo, baina ez du eramatik izan. Ez du behar bada tanto askorik amaitzea lortu, baina bukatzeko abilezia zaratago defentsa lana eta sendotasuna aintzatestekoak dira neurri batean, eta Andreak horixe dauka, erasorako lotxarik ez, baina defentsarako ere egin behar denean lana sendo egiten du, eta normalean arrakalarik ez du erakusten. Alderdi horretatik. Bere jokun zati handi bat defentsa da, ez? Defentsan ikuste esango nuke gaur egun pilotarik onenetarikoa da, ematen dituen pilotak ikaragarri die, eta horrek asko balio dore bai, ez? Bat gehiago eramate horrek, lan asko ikia behartzen dulako aurkarie. Hirutarditik Olatzek ezkerrez eraman, eta airez goxo! Kantxaren erditik Zabalera, jokaldi doidoia eta oso polita Goiuri Zabaletak, 13 eta 12. Azte dejada ederra utzi duen Zabal inguruan. Ba, ikusi da ez, zein beharra da, Andreari tantoa sartzeko ez, azkenen aurretik tanto itxeko moduko jokaldi indo, eta gero ogoin boleaz Zabalen indako tanto hori zoragarrie. Hain, nik uste urdine pixpat agintzen nahi diela, gorrik Goiurin joko hortatik ezin ateraz esango nukenik, eta igual, beste atxeden etxo bat edo beharko lukeala joku, oain Goiurik hartu duen joku hori mozteko ez.
Amaikan abertin zijoaztela hori egin dute eta behar bada orain ere hori xebera egitea eletorkiek bat ere txarto gorriei eta nik uste hartara abiatu dute denolatz. Andreak lagunari begiratu dio eta esango nuke pedimos. Galde egin dio da lagunari, ez dute oraingoz partida etetea erabaki, baina laster etorriko da. Baldin eta urdinen tanto sorta edo ugolde hau geratzen ez bada, gorrien aldetik etenaldia eskatzeko tentazioa eta erabakia gantxoarekin oraingoan ez du asmatuko jurik eta bera joan zaionez 13. tantoa lortu dute gorriek eta segidan doaz Jose Mari Etxeberriaren saskira euren bat zenbakidun pilota kantxaratzera. Bai, azkenen konfiantza hartzen aizen gantxo horrekin, oso ongi sartu ditu beste eskun eta minere indo gantxoakin, guain den ikuste ongi joan dela bile, baina guaingoan bat txapazpira joan zaio. Eta arnaz gune aldi beren gorrintzat ez, hor ikusten zen pixko bat, bere jokun sartuta zaudela eta utxegite horrek, arnaz pixko bat, mango dio bikote gorriri. Punpa ez dio behar bezala eragin pilotari Andreak, baina ere lau eta laurdenean jartzea lortu du sakea. Lau eta laurden inguruan paratzea lortu du, Olatzek atzera, Zabalak jaso eta beste aukera bat pilota arrotzeko Olatzek alere azken unera arte itxeron duenez gaiztotu ere apur bat egin zaio Olatzi, baina atera egin du. Ahal izan duen eran, Goiurik aukerako oraingoan, Txokotik Zabalera, Gurpildun jokaldia, Gurpildun jakoa eta oraingoan Txokoaren ingurutik irekitzen saiatu da Zabal ingurura eta txapak egin duen kontrol jokaldi horrekin eta tantoa gorrientzat izan da, atzera ere. Bai, esan du ez, azkenen defentsan lan ona egiten duen aurrelari bat duzunen bertan asko ajustatu barra die jokaldik eta batzutan ez da erresa ez, hor txapa ingurun ibili behar duzun hortan, normala da tartekare txapara botatzea, badakizolako bestela defentsan eraman ingo dizuela pilota hori. Eta menturatu izatera behar bada ez dute duen postura behartutxoan egin, Goiurik jokaldi saiakera hori. Ongi egiten duen jokaldi da, baina batzi xamarren bazen eta behartu prezisio horrekin txapara antzaio. Andrea gain-gainean zuen eta aurkari erasokor bat haren arnasa sumatzeko moduan izateak horixe dakar batzuetan tantoak erabaki beharraz gehiegi doitzea eta milimetrikoki egitea eta batzuetan txampon horrek ere badu bere beste aldea eta kasu horretan txapak egin du topo Goiuriren irekitzeko saiakerarekin. Kontu beste tanto bat dago jokoan, 14ko berdinketa euskatuko duena, biztia doa, aurrelariak zeinatzelariak asko sartu beharrean dira. Tantoan zehar Zabal aldera luze jarri du Goiurik, Andreak moztu Txokoan egin nahi izan du bejada, baina azkenean pareta biek bat egiten duten kostan jota Zabaleratu egin zaio. Olatzek kantxaren erdira eta Zabalak lautarritik luze jarri du eta gaiztotu egin zaio pilota atzelari eulatearrari. Zabaletak jaitsi, Andreak altxa, bolea Zabaletak, aldaregiak ekarri. Jokaldi bat, efektuarekin bestelako norabide hartu duena, erdialderako norabide hartu duena, eta azkenean txokorako ziren Andrea Naizolatz eta desbideraketa horrek ez ustean harrapatu ditu bi aurkariak, gero barkamena eskatu die arerioei Goiuriek, baina hemen barkamena eskatzeak ez du balio, tanto egiteak baizik eta tantoak ongi zein gaizki jotakoa pilotaka da izan berdin balio duenez gainean baldin bada amaitzearekin nahikoa denez, tantoa urdinentzat dejada xelebre horri esker. Bai, ikusi da ez, inalakin dituela eta gorriko songi erantzun duela oso tanto gorra izan da ez, denantzat ikusi da lau pilotarik nola bukatu duen tantoa, nik bereziki Andreantzat esango nuke karagarri gorra izan dela ez, eraman ditun pilota guztik ikusita, eta nik uste atxeden pixkoat eskatu beharko lukeala ez, oso importantek izango die hemendik aurrako tanto guztik, eta
ikusita hoxe, hor daudela eta partidun bete-beten daudela atsedena eskatzeko. Eta nekearen lanak akaso, horratze aldetik, laugarren kuadro ingurutik dejada egiten saiatu da Olatz eta txapazpira joan zaio, behar bada jada unaztioak, unadurak nekeak agerpena egin izango du euren gorputzetan eta nekeak ez du laguntza handiegirik ematen. Bai, alaxe da, eta nik uste tanto horren, bai, ez, aurreko tantoan eragina izan dela, ez, azkenen tanto oso gorra izan da, nekatuta zeuden lau pilotarik, eta gero olako dejada bat botatzeko presizio handi behar duzu, eta hanketan indarra jarri, ez, eta nekatuta zaudenen, normalen olako jokaldik ikia zailegoa izaten da, eta nik uste horregatik joan zaiola goingoan Olatzeri bera. Eta atxeden setera etortzea erabaki dute. 16 eta 14 emaitzarekin Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik zuti arazteko agindu eman die Gipuzkoako Pilota Federazioko Jose Mari Etxeberria epaileak lau pilotariei eta berriz ere lanerako borondatea agertu eta badoaz kantxara apurka berriz ere jokoa martxan jarriko baitu une batetik bestera. Goiuri Zabaletak aterako duen sakeak jarri du pilota eta beste tanto bat abian Zabaletak oso gaizto eta bosteterditik ezkerrez Olatzek eramaterik ez 16 eta 16 ez 17 eta 16 eta 14 lehengoa zen, lehengo emaitza zen, oraingoan beste tanto bat erantzi dietenez Urdinei Goiuriren sake horregatik 17 eta 14 dago markagailua, oso sake gaiztoa eta saketik zuzenean tanto egitea lortu du Zabaleta Leitzarrak. Jera. Bai, eta gero pelota aldatu eta berriz ez. Ikusi du leheno tarte baten pilota honekin gorrik deseroso ibili diela eta hori horrein jakitun da Goiuri ez. Leheno tantoia da ikia pilota honekin lortu du eta ikusiko da guain. Alaxe den edo ez. 17 eta 14 beste tanto bat jokoan hortu post egin dute. Zabalak eta Ruiz de Larramendik eta Olatzek aurretik egin duen moduan. Hiru terditik Zabalera egin du dejada iratik eta ederki atera zaio. Artistarik onenak ere sinatzeko moduko tantoa zizelkatu du Lizartzarrak Oiartzungo Madalen Soro pilota leku honetara. Etorri den pilota zalearen gozagarri eta tanto horrekin 18garrena lortu dute Zabaletak eta biek. Bai, alaxe da ez, bikaine Zabalen lortu duen tantoa eta aipagarri ere egiten nahi den partidu ez. Azkenen zuk, hor kontrolan nango baina utxoite oso gutxio bat ematezari badauken iratik bera, bi, baina hori ez, oso sendo dabile horre ikusita Olatzatzen bat eman dion pilotari ez, eta nik uste gaurkoan hori ere gakoetako bat izaten ari dela. Egindako odina galdutako du iratik, baina lau pilota hori ez gain sendotasun ikaragarria erakutsi hori du partida gehientsuenetan eta gaurkoan bertan ere bai, gaurkoan ere ari da bere defentsa zurrun eta gaindi ezin hori ekartzen argitara eta horrek laguntza eta konfidantza emango dio bikoteari noski. Bai, atzelari bat olako sendotasunekin nahi denen aurrelarik lasaiago jokatzen du, zure aukerak ere hobeki baliatu ditzazkezo eta horrek ere bikote urdineri beste plus bat ematen dio, ez? Eta guain ikuste bikote gorrie pixko bat krisi garaien esango nuke tanto batzuk segidean itea lortu duelako urdinek, bostantoko alde 22 hontan eta nik uste, ez, zai izango dela honei buelta ematea batez ere ja nekeare sartzen delako, ez, joku. Eta aserre puntu batekin, sumindura puntu batekin ezote dagoen Olatz esango nuke haiei gauzak ez zaizkilako akaso nahi bezala ateratzen ari eta horrek eta partida honek eurentzako duen garrantziak noski ez du lagunduko. Horretan 22garrena gero eta gertuago ikusiko dute normala denez tanto bi baino ez zaielako falta beste puntu bat gehiago zakuratzeko Goiuriri eta Iratiri eta aldiz helburu urrun behar bada 22 eta puntua Aldaregi Ruiz de Larramendi bikotean entzat. Bai, Maldangoran jarri zaioala esango ginukela ez, 22 biden bitanto bakari falta zaizkiolako
eta bueno, eusteko garaie da, Andreak ere horra aurren bat asmatu inbarko luke, baina olakotan Goiurik badaki ez, ja gutxi falta den hortan erantzukizune hartzen eta bukatzen guain indu bezalaxe ez. Txokoan dejada doia, Goiurik txapa eskatu du. Andreak antza, baina horrez dugu txaparik antzun eta ez da Jose Mari Etxeberria epaileak ere 21 eta 14 eta bakarraren faltan dira garaipenerako eta beste puntu baterako. Zabaleta eta Zabala bertara bildu den pilotazalearen txalo artean badator bere azkenengo sakea ateratzera Goiuri. Aizko jarri dio Olatzi, boste terditik bueltatu. Eulatearrak keinua ona zen, baina hor tantoa bukatzen alegin da. Zabala pilota moztuta jaitsita eta zuzenean lurrera joan zaio bat ere kontrolik izan gabe eskutik frontiserako tartean. Bai, azkenen, 35 aukera ematen dizore bai partidue jokaldi batekin bukatzeko, nik uste hor iratik jetxita bukatu nahi zula partidue eta bera joan zen. Eta hemendik aurrera utxalak hausi jokatzen hasi beharko du. Andre Aldaregiak aurrealde hartan aztesake gaiztoa, eraman alata guztiz ere. Zabalak, bien tartera luze Andreak, Zabalak ekarri baino ez du egin hor. Eta Olatzek gero, pilota gibelean paratu. Eta baita segidan Zabalak berak ere. Olatzek luze. Iratik jaitsi nahi izan du, baina doi iritsiko zen pilota hori. Txapa gainera iritsi izan balitz. Eta oso gutxiren faltan geratu da. Azkenerako, 16 eta 21. Bai, eskunik usteztula behar bezala sartu eta beste utxegile bat, guain, partiduntzara esan du ez, oso gutxi utxegindula, guain jarraian bi badauzke, baina, nik uste margen pixko arte ere baduela ez, 22ko hortan, bakarra faltan, utxegile bat pilatzen. Alere, pilotak horren meritua, Olatzi ere aitortu behartzaio, berak jarri baitu batzean. Eta gaizto. Asko aizaio ematen ez, azkenen bida hemen goine seien gurunda bilki Irati, baina egia da goine arte osongi eutxi diola. Eta kaso Irati ez tabilongi neurtzen, Olatzen zartakoen lurreko distantzia izan ere batzuetan espero baino laburrago eta beste batzuetan aurre ikusi baino luzesiago geratzen ari baitzaizkio pilota batzuk eta tamaina horri ere hartu beharko dio Irati Zabalak, ez dute askorik falta 22erako, baina bidea Zabalik utziz gero segituan gertura litezke. Garondoan euren atxa sumatzeraino Aldaregia eta Ruiz Larramendi Zabaletak eta Zabalak dituzten 21 tantoetara. Kontrakantxa ingurutik jaitsi Zabaletak, Andreak eraman berriz ere jaisteko inuntzioa egin du Goiurik eta azkenean dejada egin du txokoan, atzera oraingoan ez din Olatz pasa ordea, oraingoan ireki abiatu da Olatz, baina pilota hori bueltatzeko deus egiterik ez. 22 Zabaletak eta Zabalak, 16 Aldaregiak eta Ruiz Larramendik dejada eder batekin amaitu du Zabalean partida. Goiuri Zabaletak eta emaitza honekin 22 eta 16ko honekin puntua eta garaipena gaurkoan elastiko eta gerriko urdinarekin aritu diren bi pilotarientzat. Bai, nik uste partidu erdi arte partidu handi ikusi dula oso gorra bete-betekoa batzuk erasoan gehixio bestek defensan lan bikaine inez. Eta gero hor nik uste partidu erditik aurra bizkoa bikote gorrie bai fisikoki bizkoa jetxin dela, ez normala da azkenen ez aberdine erasoan ibiltzea edo defensan lan handien behar da alde batetik beste azkenen asko ibili behar delako eta erasan nagoak iritsi diela amaierara ez. Eta nik uste horrek eragindula bukaeran aldetxoa ateatzea urdinek eta nekatuta zeudela erresagoa dare zuloak bilatzea. Partidaren hasieran nabari izan zaie urduritasuna Andreari eta Olatzi eta partidaren amaierako zatian ere presioari neurri hartu ezin da. Ibili dira une batzuetan, akaso puntuak beharrezkoak baitzituzten eta hemendik aurrera are garrantzizkoago geratzen zaizkien bi partidetan
nola edo alo 22 egitea. Bai, zai jarri zaizkioa ez, nahiz eta bi partidu irabazi aberaxa dela eta oso zail izango lukea, eta bueno, gaur golpe hartu izan du, baina altxatza bestek eza gelditzen dien partidutan jokatzeko eta alba da irabazteko ez. Aukera txotxiki horiek baliatu beharko dituzten nola edo ala, bere ala pasako gara elkarrizketa setera, baina azkar aurrena lau pilotarien datuak errepasatuko ditugu. Andre Aldaregiak lau tanto egin ditu, biparetaz bat, sakez beste bat eta moztuta eta dejadaz ere bana amaitu du eta bi pilota izan ditu galdutako. Latzek 3 egin ditu, dejadaz bat eta atzean 2 eta galdutako pilota 2 izan ditu. Goiurik egin du gehien, dejadaz 7, txokoan eta sakez atzera eta biparetaz bana eta galdutako 6 pilota izan ditu eta Iratiri dagokionean berriz 2 tanto utzi ditu, atzean eta dejadaz izan dira amaitu dituen horiek eta galdutako 4 pilota izan ditu. Azkenean garaipena 22 eta 16 lortu dute Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak, Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz Larramendiren aurka, eta hori guztia 43 minutu eta 18 segundoan gertatu da, eta azkenean beste puntu baliotsu eta garrantzitsu bat sailkapenaren goialdean izan daitezen jera Goiurirentzat eta Iratirentzat. Bai, alaxe da ez, beraientzat, bueno, etzen hainbesteko tentsioko puntua, baina baliogarri azkenen hemen denak sailkatu nahi dulako, eta honek arranasugune emango dio, ez, bikote urdineri kasu hontan, eta, bueno, garaipen ona beraientzat eta beste puntua Poltsikora. Hor ikusten ditut, atxeden setetik elgarrizketa postura joan da prest Goiuri eta Irati, eta ea bada zer kontatzen diguten. Hogeita 2 eta 16, zorionak neska gaurkoan partida luzea izan zitekeela erakutsi duztu hasieran, baina bigarren zatian bereziki zeuik ibili zareten nagusitasuna erakusten eta adierazten, eta bide hartatik gaurkoan garaipena eta puntua lortu dituzue. Bai, hasieran kosta zaiu sartzea partidun, behaiek ongi hasi die, nik uste pelota atzen mantentzen eta gero Andrea muitzen. Eta horrek mine eman dio azkenen, eta ez du lortu partidun sartzea. Gero, pilota berri bat atea du, eta nik uste horrekin guztu gai bigala, eta azpitik gehiago ateatzen zen, eta nik uste horrolatzei mine indiula. Aurkariei akasoz urruntasuna eta tentsio ere nabaritu zaie, haientzat ezin bestekoak baitziren hemendik aurrera Goiuri puntuak, eta haiek presioaren motxila gainean dutela jokatu beharko dituzte ondorengo bi partidak, eta hori behar bada gaur ere sumatu zaie Andreari eta Olatzei. Bai, puntu zi garrantzitsuk die ez, azkenen txapelketa luzea da eta eozer pasaliteke, eta behaiek bizik seitzeko puntue, hemengo puntu zi garrantzitsuk izango die, hemendik aurreakoak, eta guain ja txapelketa bukatzen nahi dela, gerozta garrantzi gehiago hartzen die. Lehenbiziko tantoetan ez zara behar bada finibili, baina gero zuzendu zara eta hobekixeago arrasto zuzenetik joatea lortu duzu, eta tanto dezente amaituta joango zara etxera, aipagarriak bi, txokotik eta kantxaren erditik Zabalera egin dituzun dejadak. Bai, hoi ez, hasieran deseroso edo sartu gabe partidun, ez zitaizkiun tantoak ateatzen, eta horre konfiantza bera jasten do. Gero, hoi ez, pilota aldatu gunen hor, komodo sentitu gan ikustebik, eta gehiago baztertu du pelota, eta gehiago sartu gaiokun. Eta partidan zehar zeinbaitetan pilota eskuan sartu ezin da, nabaritu zaitugu Goiuri. Bai, botea ezin hartu ez, kolokatzen gaizki gaur, enun bote hartzen edo hasieran behintzat, gero ja bukaeran txe bai hor gustora, baina hasieran ezin sartuz eta botea ezin kalkulatuz. Eta dejada bat atzmuturrarekin jo alduzu? Ez. Dejadak eskugin nahi eta botatako izango ez, behatzagin ez zioten manez. Neure ikusmena izango zen, hor besoa goran zaltxatzen ikusi zaitu eta behar bada atzmuturrarekin joko zenuen, baina enaiz ni finibili orduan, alde hortatik. Ez, igual kolokatu gaizki naiz eta gaizki eman diote jada, baina ez. Eta Irati zuri dagokizunez, partida gehienetan bezala gaur ere sendotasun ikaragarria erakutsi duzu kantxan, eta pilota baztertu batzuk ekartzea lortu duzu eta defentsalan sendoa ekarri duzu kantxara. Egia esan da
Bueno, bagenegin, olatzek eman ningo zeola, orduan uste azala nire lana. Hasieran, pues, presakantxe hola hasi naizela uste, pelota erdi askotan ez nun gozatzen, baina, bueno, geho baztertzeekin bakarrik mine iten zan paretan, da hoi saiatu nahi ziten. Eta gozaka itzibilita ere, atzean tanto bat eta beste dejada eder bat ere bukatzea lortu duzu. Bai, bueno, ikusi jut bitxoko narrapatuta zeudela eta zula hortzola eta bota indet. Beste bai. Lenda biziko bi postuetan izango zarete sailkapenean eta puntuenek noski zuei arnasa eman izango dizue. Gauzak garbi izango dituzuelako sailkatzeko eta gauzak garbi ez ezik errez ere bai. Bai, esan da puntu guztik de garrantzitsuk, gaurkoa baita, goiko postuetan mantentzeko eta, pues, bueno, hoxe. Gaurko partida gogorra izan da, beraz, pentsatzen dut gorputzari buelta emateko, arnasari berritu bat emateko denbora izango duzuela, hemendik eta hurrengo partidara bitarte. Bai, hoi da, gaur, bueno, partida gogorra junda eta oin deskansatzen. Ederki ba, eskerrik asko neskak eta hurrengo partida arte. Bai, eskerrik asko. Hau esek beraz, garaipena lortu duten pilotari bien hitzak eta badatoz orain triste eta burumak urrantzean puntuarekin etxera joaterik izango ez duten Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi. Neskak gaurkoan ere garaipena lortzerik ez, une batzuetan zuek izan duzue tantoetako aginte makila eskura, baina Goiuri bereziki fin ibili da erasoan eta tantoak amaitzen eta horrek ez dizue biderik eman tantoa zuei amaitzeko. Bai, 14 jarri geha, oso ondo ibili gara hasialdean eta erdialdean, baina gero amaieran goi asko azertatu dut. Eta horren faio batzuk eduki ditugu guk, eta joan zaizkigu, baina alere nik uste partidu oso nahi degula. Ez izan dugu puntua eraman, baina pozik. Hoi duzunez Olatz atzera jo eta jo, ibili zara partida guztian zehar eta askotan aurkariak behartuta sartzitezen ere lortu duzu, baina gero esan dugun moduan, tantoa amaitzerik ez, Goiuri mehatxari dagoelako beti, aurreko kuadroetan, zer nahi egiteko prest eta zer nahi hori normalean erasoko jokaldi bat izaten da. Bai, ni atzeratzen saiatzen naiz, gero aurrean Andreak alduna egiteko, baina hori gaur Goiuri oso finibili da, eta nahiz eta Andreak horren gauzak egin eramaten zituen, eta gero berak baita beste ez zer egiten zuen, eta faioa azkenan gure aldera joaten zen, eta hola. Dejada bat ere egin duzu eta beste saiekera bat joan zaizu Txapazbira, horiek akaso nekearen lanak izan dira. Tanto gogor asko ikusi dugulako gaurko partidan. Ba, ni gaur oso jokatu dut egia esan, oso gustora, eta hori pixka eta aurren baita tanto egiten saiatu naiz, dejada bat atera zaizta balera, beste bat zaizartu, baina baita saiakera egon da, baina bai gustora. Andrea, zeu aurrean tanto amaitzen batzuetan ikusi zaitugu, defentsan ere ari behar izan duzu une batzuetan, baina tantoak amaitu agatik ezin puntuarekin etxera joan. Sí, como has dicho, he intentado hacer mi juego, bueno, moviendo la pelota así, lo que pasa que pues hoy he estado más fallón igual en la segunda parte y Goiuri estaba acertando en todo y bueno, pues ha sido así. Arnasa berritzeko nahiko alanekin ikusten zaitut, virus bat pasaduzu berriki joan den astean eta nola errekuperatu zara? Pues sí, he estado eso, la semana pasada estuve con virus, eso, pues recuperándome en casa y bueno, ya mejor. Datorren astean larunbat arratsaldean Eulaten beste partida bat liderzarako borrokan diren Maili Barrokalen eta Naroa Agirreren aurka, partida hori gogorra izango da, baina hemendik aurrerako biak, bai datorren astekoa eta baita hemendik astebirakoa ere irabazi beharrekoak zuentzat. Sí, ya pensamos en el siguiente, lo que nos queda también van a ser difíciles y nada, nosotros a lo nuestro, intentar sacar el punto y quedarnos con buena sensación del campeonato. Azken bigalderak nire partetik, gaurko partida gogorra izan da, azkenerako bigarren zatia, bigarren erdia espero baino laburrago joan da, baina tentsio eta intentsitate handiko tantoak izan dira hasierakoak bereziki, eta horrek gorputzari ez dio batere laguntzen oraingoan atxeden hartzera. Sí, eso, en la primera parte hemos estado más a gusto, en la segunda parte yo especialmente he estado más fallona y bueno, pues ahí hemos estado. Eta azken Olatz zuretzat,
zapatu erratsaldean etxean ariko zara, Eulateko pilotalekuan, zeure pilotaleku kutxunean, baina horrek batzuetan urduritasun handiago bat ere badakarkio pilotariari, ohituta altzaude etxean jokatzera edo horrek presio berezirik erantzten aldizu? Ni esan gustatzen zaidala etxean jokatzean, frontoian, beti bilen zen frontoian, eta gustatzen zait etxean jokatzea, sortzen den ambientea eta hola gustatzen zait, así que beldur gabe. Hala ere urduri joango zaretela pentsatzen dut, puntuak premiazkoak dituzuelako. Bueno, 2 puntu falta zaizkigu, nik uste beste bikoteak gure aurretik geratuko diela. Berez, bueno, lasaiago joaten gara, ez daukagu presiorik egia esan, eta, bueno, geratzen zaizkigun partida horiek disfrutatzea, eta hori, txapelketan sentsazio honekin bukatzea. Aukerak txikiak badira ere, sailkatzeko izan zen ezakete, abaguneren bat, tanteoak asko lagundu beharko lizueke, baina baduzu aukera, oraindik ere matematikoki barruan izan zaitezten. Bueno, ikusiko da, bai. Ikusiko da zer gertatzen den, eta larun batean urrengo partida zuek, Barrokalen eta Agirreren aurka. Eskerrik asko neskak eta datorren astera arte. Zuri. Hau esek beraz, Andrearen eta Olatzen hitzak eta bagatoz. Emankizunero bezala, elkarrizketetarako apaiatutako tokitik emankizunari amaiera emateko tokira, gaurko partida eta jaialdia honetantxe utzi beharko dugu jera, 22:06, 43 minutu pasatxoko partida gogorra eta aipatu dugun moduan intentsitate handian jokatutakoa. Bete-beteko partidue jokaldi honak defentsane gauzarrigarrik ikusi ditula, jendeare hurbildu da bertara, giro bikainen, ikuste, bueno, jaialdi bezala oso ona izan dela, eta pozik ez, gaurkoakin ere bai. Eta Goiurirentzat ez behiratirentzat, koltsoi are zabalagoa eta arnasa handiagoa ere bai, datozen asteetan ez baitute presioaren eraginpean jokatu beharrik izango. Bai, hoi da ez, hor elkarrizketa seten zineuten bitartean pixkoa sailkapena eguneratzen ibili bat ikusi du, eta bi aldek ikusi ditu ez, alde batetik Goiuri eta oso sendo sailkapen buru horta lehenengo postun, eta zoritxarrez gaur bikote gorria inongo aukerari gabe gelditu da, izan bi partidu gelditzen zaizkioa eta gehienez 2 puntu lortuko lituzkea, eta laugarren sailkatuk momentu honetan 6 puntu dauzke, eta beraiek ezinezkoa lukea hori eskuratzea, orduan, bueno, txapelketan aukeraik ez du eukiko balauz aurrenekoitan sailkatzeko, baina, bueno, triste ongo dien ikuste alde hortatik, baina txapelketa onare induela aipatu behar da, eta alde hortatik zorion dure, bai. Gauzak bestelakoak zirela uste nuen, baina jada beraz, bi bigote geratuko dira ezertarako ere aukerari gabe, Etxekolonia eta Mendiburu aspalditxotik, joan den astetik aukera guztiak matematikoki bederen galduta, eta gaurkoan garaipenik lortu gabe, txapelketan aurrerako izateko borregatik kanpo, Olatz eta Andrea, Aldaregia eta Ruiz de Larramendi. Holaxe da ez, bi bikote aukeraik gabe gelditu dio momentu honetan, normalare bada ez, ikusita ja 2 astetan jokatuko dela dena, eta bueno, hor laugarren postu hortarako alare lehia bizi-bizik saituko da ez, besten arten jokatuko da sailkapen hori, lanak zai izanen dia maiera arte, eta bueno, lanen segi beharra dau. 7 bikotetik 5 aukerekin, eta 5 hori gentzat, puntuak beharrezko bereziki zuentzat. Bai, alaxe da ez, azkenen guretzat Eulateko partidue bera hortik hasita garrantzitsua izanen da, bueno, Olatzek eta Andreak aukeraik ez eukiko, baina ikusita ze lehiakorrak dien eta gaina Olatzek herrin jokatzen dula, lasai jokatze horrek aukera manen dio herrin disfrutatzeko, eta gu kontrara puntu hori behar du ez, orduan, bueno, gu partidu handia imarko bera irazteko. Eta baita antzeratxu, Arrieta eta Mujika puntuak pilatu beharrean. Baitare ez, momentu honetan 2 partidu gutxio jokatuta daude, baina datorren asteburun bioik berreskuratuko ditue eta 2 puntu oso garrantzitsu izanen die beraientzat, beraz datorren asteburu oso erabaki horra, eta politi aldi bere. Eta datorren asteburua aipatu dugula, esan dezagun, ostira larratsaldeko 7etan jokatuko dela Zegaman, berez hemen Oiartzunen jokatu beharrekoa zen partida, batetik Arrieta eta Mujika izango ditugu, puntu premian, bat ere aukerari gabe diren Etxekolonearen eta Mendibururen aurka, eta ondoren larunbat arratsaldeko 6etan izango da Eulateko jaialdi hori, eta bertan batetik Barrokal eta Agirre hariko dira Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka, eta bestetik puntu premian diren Iturriaga eta Orbegozok
Aldaregia eta Ruiz de Larramin kontra, eta Berrokal eta Agirre Eneritz eta Maiten kontra. Alderantzizkoak dira gauzak beraz, eta asteburuak igande eguerdian ere izango du segida. Aretxabaletan beraz hemendik aurrera 6 jardunaldi baino ez dira geratzen, baina 6 jardunaldi trinko eta asteburu mamitsuak eta garrantzi handikoak sailkapenari begira. Bai, txapelketa azkenen aurra dijoa, motz eta dena geldituko zaio azkenen, egia da, bizi-bizi dijoala eta ja, ligaxkako amaiera hortarare iristen egala, eta, animatu jendea ez, azkeneko partiduok, ligako azkeneko partiduok ikustea. Ea bada, ligaren amaiera ere txapelketa guztia doan modu bertsuan amaitzen den, eta geratzen diren 6 jardunaldietako partidak onak izaten diren, eta ez dut aipatu, baina Aretxabaletako jaialdi hartan beste pizgarri txiki bat ere izango da, bertan amaituko baita promozio txapelketako ligaxka fasea, falta zaion 10. eta azken partidarekin. Pilota zale beraz badakizue, hemendik aurrera 6 jaialdi geratzen dira, eta ondoren Iruñean eta Miarritzen finalerdietako hitzorduak, eta hemendik hilabete eta 10 egunera Antzuolan izango da final handia, larunbat arratsaldez, eta hemendik aurrerako horiek guztiak, falta diren 9 jaialdiak, gertutik zaindu eta segi beharrekoak izango dira hilera. Hori da ez, azken txampan gaude, eta polite ikusteko, sufritzen da kantxa, baino kanpotik gozatu eharrak hartzen eiga, eta hola seitu dezala. Eta pilota zaleak eta inguruan dabilenak pilota lekuetara hurbiltzeko konbidatu beharko ditugu. Bai, alaxe da ez, gaur jende andana bildu da hemen, eta hemendik aurreare beste frontoietara ere hurbiltzen dien, eta aukera dunak bestela, baki YouTube bidez ikusteko aukera daukela, eta behintzat txapelketa seitzeko aukera guztik hor daude zabalik. Eta itzakiarik ez dago jarraitu nahi duenarentzat jarrai ez da zain txapelketa hori esandakoa pilota zaleok, ostiral arratsaldeko 7:00 aurrera izango gara Zegamako udal pilotalekuan, Gipuzkoako Goierrin, eta bertan izango goan Eneritzarrietak eta Maite Mujikak jokatuko dutela batetik, Naroa Etxekolonearen eta Ane Mendibururen aurka. Besterik ez gaurko Zoiartzungo Madalen Soro pilotalekutik gauzi izan da. Gaurko partida bakar honek eman duen guztia, eta plazarra duzue, ostiral arratsaldean izango dugu berriz Zegamatik, elkarren berri. Izan ongi, eta ostiral arratsaldera arte eguerdion Oiartzundik. Eguerdion.